Larrialdiak larri dabiltza, larriago lehen arreta, pazienteak nora ezean, ta langileak erretan. Osasungintza publikoari, babesa ta aldaketa, guztiontzako ez baldin bada, ez digu balio eta. Zenbat promesa eta epai, diskurtso jatoreta bai. Cuántas promesas ya se delegaciones, discursos castitos iguais. Nahi, ez duenak ez du nahi. No quiere quien no quiere, biongitzak ezentzeko izan. Barluke sistema gai, un sistema sanitario público para cuidar